pertsona izenen autoritateak da pertsona baten izena-bizenak edo izendapena, izan daiteke izen ordea ere, nola eman behar den. Autoritateak estandarizatzen dira, normalizatzen dira, hizkuntza bakotxetik. Hau da, autoritate bat normalizatzeak ez du erran nahi pertsona hori horrela deitu behar denik beti eta kategorikoki, baizik eta hizkuntza horretan ari garenean horrela eman behar dela. Horregatik, hizkuntza bakotxak estandarizatzen ditu autoritateak bere hizkuntzatik. Autoritateak.eus atarian lantaldeak onartutako edo estandarizatutako autoritateak ikusgai daude. Orain arte egia da bertze ataritan edo bertze katalogo batzutan tarteka ikusten altzela pixkat gure lana, baina orain modu bateratuan ditugu denak autoritateak.eus atarian edozeinek ikusgai izan ditzan. Ez bakarrik liburuzainak edo dokumentalistak, baita ere izaten alda komunikabidetako profesionalek, izaten aldut eskuragarri, edo toki entitateek adibidez kale izendegian euskaraz ere izenak modu bateratuan eman ahal izateko, edo edozein herritarrek, edo ikaslek, edo ikertzaileek bere lanetan aipuak egiterakoan, euskaraz ere jakin dezan nola ematen den da. Bilaketa errex baten bitartez izanen du orain informazio hori. Lehenago, agian euskaratik bilaketa bat eginez orokorrean informazio iturri desberdinetan egoten altzen 3 edo 4 modutan emana, eta orain modu bateratuan autoritateak.eusen aurkituko du.